Kaixo denei, zer modu zaudete ongi etorri nere aliasen YouTubeko kanalera. Agindu bezala hementxe doa nere lehenengo bideo ofiziala aurreko aurkezpena baitzen. Ni hobeto ezagutzeko 5 argazki ekarri dizkituet. 5. Lehenengo argazkia. Bueno, ez que esango noni. Potxola nao, ez da. Arratsaldeko 7 erdietan jaio omen nintzen eta 3,50 gramo pixatu nituen. Bai. Ipurdi biztan nao, konturatu zate ez da? Ze obsesioa dute gurasoek aurra jaio berriak direnean, hostxe, pelotietan agertzeko, baina ze necesidade? Ja, sekretu gutxi dituzuen zate? Hurrengo argazkia, mentxe, nere izpa itxaso aurkeztu nizuet, bueno, hori txikitako itxaso da, noski orain ja, neska eder bat egina dago, itxaso mendik, musu asko, itxaso 5 urte nituela jaio zen, nire izpa bakarra da, badakizue anai arrebak ze garrantzitsuak diren guretzat ez da, bueno, ba hori imaginatu etxean bizor gintxo nola ibiltzen ginean jolasean, esan behar dut, biletotik, txintxoena, nire itzala? Bai ez da, hoxe. Hurrengo argazkia, bueno, ezan nago elegante. Hor, ez dakinik zenbat urte izango dituen, baina DBH-en edola ikasten egongo nintzen, eta izu, denak izan dugu epoka rebelde bat, ez da? Bueno, ba, hausen nirea. Oain ikusita, batek pentsatzen. Ze pinta! Baina nola joten nintzen hola, bueno, ba, bai, ba, hola jute ginean denak. Bueno, nahen gezki ez da? Hurrengo argazkia, zuetako askok ezagutu ninduzuen garaia. Betizu aurkezten nuen garaia. Ahaztuko zitudan oroitzapenak ditut, jende zoragarria ezagutu nuen eta batez ere asko ikasi nuen. Goatzea altzeatezuek. Ai ama. Eta azken argazkia, bueno, hau gaur egungoa da, nire lankideekin hago, gure kasa egiten dugun lagunekin. Lana egiten dugu, Bai, baina batzutan, ba, bueno, ondo pasatzen dugu, igo selfieak ateratzen ditugu, txisteak kontatzen ditugu, egia esan lantalde zoragarria. Gustatu zaizue? Orain ja hobeto ezagutzen duzu, ez da? Bueno, lasai, ze pixkanaka joango gea elkar ezagutzen. Horretarako zer egin behar duzue, ba, gustatu bazaizue bideoa. Ze, esan bezala astero, bideo herri bat igoko dut, ni alias nere alias kanalera. Muxo eten ozat! Aio!